y es que Donostia es capital cultural, porque la cultura es capital en Donostia. Aspiramos, y la capitalidad es el mejor espejo, pero también la mejor herramienta, a ser un ecosistema urbano que ofrezca iniciativas ya consolidadas y genere nuevas propuestas con vocación de permanencia. Donostia ha sufrido durante años las peores y más descarnadas expresiones del terrorismo y de la violencia. Nuestra ciudad tiene aún cicatrices y heridas que debemos saber cerrar desde la memoria, la justicia y la reparación. Horregatik, kultura eta elkarbizitza dira gure hiriburutzaren bi ardatz nagusiena. Kultura elkarbizitza delako, eta elkarbizitzak kultura aberasten delako. Hiriak elkarbizitzaren espazio naturala dira. Herritarrek adibidetzen dute bizikidetza hori, bizilagunen arteko harremanetan, kale eta auzoetan, lantokietan edo umeen jolastokietan. Esan genezake, Donostia elkarbizitzarako eremua dela gaur. Oraindik, bide luzea dugu aurretik, baina pausoak ematen hasiak gara jada. Oraindik ere, lan handia dugu aurretik. Baina badugu ibilbide horri bat. Datorren urtea, berezia izango da Donostia bentzat. Kanpora begira, nazioarteko mapan, kodore bereziz jarriko gaitu. Baina hori bezain garrantzitsua izango da Donostiarrok, Gipuzkoarrok, Euskal Herritarrok emango diogun erantzuna. Eta ziur naiz, kultura hiriburutza hiriaren nortasuna eta bizipenak eraldatzeko tresna izango da. 2016a garrantzitsua izanik, 2017a, 2018a eta urrengoak are garrantzitsuagoak izanik. Horri ikusiko baitugu Donostiak egun duen lekutik haratago iristea lortu duela. Horixe da nire asmoa, nire irrika, eta seguru nago, baita ere, milaka Donostiarrena. Ekin diezaiogun gogordanari, mila esker.